maita ditzagula, hark maite zuena, eta bete ditzagula haren erakutsiak. Zure Seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko eta rege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen.
Apokalipsis liburutik. Aulkian zegoenak honela esan zuen, orain gauza guztiak berri egiten ditut. Eta berriro esan zidan, idatzi, egiak dira eta zinezkoak hitz hauek. Eta gainera esan zidan, eginda dago. Ni naiz alfa eta omega, hasiera eta azkena, egarri denari etxean emango diot, nik ura, biziaren iturritik. Garaile ateratzen denak hau izango du sari. Ni izango naiz haren jainko eta ura nere seme. Jaunak esana. Jauna dut hartzai, ez naiz ezer, beharrean, larreguritan, aknauezan. San Pablo apostolua Korintotarrei, senideok, urri ereiten duenak, urri bilduko du. Oparo ereiten duenak, oparo bilduko du. Eman beza bakoitzak bere bihotzean erabaki duen neurrian, ez goibel ez da behartuta ere. Emaile alaia maite baitu jangoikoak, eta altsua da jangoikoa, gauza guztiak zuengan ugaritzeko. Guztietatik zuentzat nahikoa duzuelarik, ekintza on guztietarako ugari izan dezazuen idatzirik dagoen bezala. Zabaltzen die eta ematen behartsuei, beti irautekoa da haren esku zabala. Ereiteko hazia eta jateko ogia ematen dituenak, emango dizuen hazia, ugarituko zuek ereindakoa eta gehituko oparo zuen maitasunezko emaitzak. Jaunak esana. Eskerrak zuri, jauna. Aleluia, aleluia, aleluia. Jauna zuekin. Jesu Kristoen evangelioa San Juanen liburutik. Aldi hartan, Jesusek honela esan zien bere ikasleei, egia diozuet, garialea lurrean erori eta hiltzen ez bada, bakar gelditzen da, baina hiltzen bada, alea ugari ematen du. Bere bizia maite duenak galdu egingo du, eta bere bizia gorroto duenak mundu honetan, betiko bizitzarako gordeko du. Nere zerbitzari izan nahi duenak jarrai bezait, eta ni naizen tokian, han izango da nere zerbitzaria ere. Nere zerbitzari egiten dena, gozatu egingo du nere aitak. Jaunak esana. Eskerrak zuri, jauna. Aurtengoan ere festa giroan eta San Lorenzoren inguruan hain zuzen ere. Gure aurrekoek San Lorenzo aukeratu zuten bertako zaindari bezala eta ura honratu eta berari laguntza eskatu, bere bitartekaritza, bere babesa gure herriaren alde. Bizi gaitezen, giro honean, eduki dezagun pakea, eduki dezagun, esan genezake, ez da gertatu deuse txarrik, babes gaitzan, gaitz guztietatik, gorputz eta harimetako gaitz guztietatik, eta olako gauzak urtero eskatzen dizkiegu San Lorenzori, edo hobeki esan da jainkoari San Lorenzoren bitartez. Eta San Lorenzoaren zuzen ere, lehenen hasiera, kristautasunen hasierako martiri bat dugu. Hasiera hartan, gaur egun esate baterako pertsona bat kanonizatzeko, hiltzen delarik, denbora pixka bat pasatzen uzten da, eta gero halako ikerketa sakon bat egiten da, bera ezagutu zuten den testimonioak biltzen dira, mirarien bat egitea ere eskatzen zaio, halako ikerketa sakon bat egin ondoren, aurrena halako aprobazio bat egiten da, eta birtute heroikoak izan zituela pertsona harrek. Eta birtute heroikoen ondoren, gero
doatsua, aurrena beneragarria, gero doatsua, eta azkenik kanonizatu egiten du aita santuak edo berak bialdutako norbaitek. Hori izaten da gaur egun prozesu normala. Baina lehenengo mendeetan olako prozesuak eta egiteko eta ez zegoan inolako azpi egiturarik. Horregatik, batez ere kristauek santu bezala ospatzen zituzten martiriak. Pertsona guztiak ditugu gauza onak eta txarrak denok ditugu, gure hutsegiteak, gure hankasartzea, gure pekatuak denok ditugu. Baina, haiek esaten zuten, baina pertsona batek bere bizia eman duenean, bere odola isuri duenean, Jesusen fedearen alde, badakigu seguru, badakigu zierto pertsonari zeruan dagoela. Eta horregatik, santu bezala konsideratzen zituzten martiriak. Inongo dudik gabe. Gaur egun ere, pertsona bat martiria izan du dela demostratzen baldin bada, horri ez zaio eskatzen bestelago miraririk eta zeik badakigulako pertsona horrek bizia eman duela eta importantena hoixe dela nola hiltzen geran, ze moment jainkoaren aurrean eta bere odola isuriz nola bizia ematen duenak badakigu seguro zeruan dagoela. Eta lehenengo kristauek hala egiten zuten. Horregatik sortu zituzten, Erroman batez ere, halako katakumbak eta egoten dira, izaten ziren lurrazpian egindako zulo batzuk, hain zuzen ere kristautasuna pertsegituta egon duzan garaien, han elkartzen ziren kristauak meza ospatzeko eta bere hildakoak bertan lurperatzeko. Kristautasunean beti lurperatzeari garrantzia eman izan zaio. Eta horregatik egin ziren katakumbak eta martirio hien artean bat dugu San Lorenzo. Eta batzuk, jende asko hilko zuten martiri, eta erdi aztuta daude, ez da inor haietaz akordatzen. Zeruan daude, jakina, baina ez dute elizeik, ez dute festaik, ez ditugu ospatzen, beste batzuk oso toki gutxitan ezagunak dira, ez dira hola oso unibertsalak, esate baterako bihar ospatuko dugu lehitzen Santiburtzio, eta leku askotan Santiburtzio ipatu eta ez da egiten norban edo ze santu klasean eta baita ere lehenengo mendeetako martiri badugu. Baina haien artean badaude, santu martirien artean gutxi batzuk halako esan genezake itzal berezi eduki izan dutenak. Aipatzen badugu Santa Cecilia edo San Sebastian edo Santa Ines edo holako batzuk mundu guztin, Santa Lucia, mundu guztin ezagunak dira. Eta ezagun horien artean dugu San Lorenzo. Toki guztietan ezaguna, leku bide baten ospatzen dena, baditu oso templu importanteak, Erroman, zazpi importanteenetako bat, dugu San Lorenzori dedikatutako templu bat, oso santu ezaguna eta bere degozioa leku guztietan arki dezakegu. Berari dedikatutako eliza, kontinente guztietan, lurralde guztietan oso santu ezaguna baita. Eta gainera, elizak ospatzen du, guk hemen solemnidade bezala, gaur igandea delako, baina bestela elizak jai bezala, da beste santu baino pixkoat maila altuxeagoarekin ospatzen da San Lorenzo. Hain zuzen ere, tradizioak dionez, hemen irudi hau bikaina da, bere hiru ezaugarriak argi eta garbi bereiztu bai ditzazkegu. Lehenengoa da parrilla. Beti parrilla batekin azaltzen da, modu hortan martirizatua izan duzera. Parrilla batean jarri eta bertan sua piztu eta hantxe kiskali egin zuten. Hori izan duzan, bere martiritza, horregatik ikusten badugu santu parrilla egin, badakigu San Lorenzo dela. Beste ezaugarria da palma adarra, hori edozein martiri keuki dezake. Palma adarrarekin ikusten badugu, santu bat erizate, badakigu martiri izan duzela. Eta hirugarrena dalmatika, hau da, apezak jazten dugu kasuia, eta diakonoek dalmatika. Eta hain zuzen ere San Lorenzo diakonoa izan duzan. Esate baterako San Esteban edo San Vicente izan duzidan bezala. Modu hortan. Eta badakigu horregatik oso irudi garbia da. Diakonoek lehenengo mendeetan, gaur egun gehienak izaten dira diakono, gero apezteko. Esan genezake, tarteko bat gutxi batzuk egoten dira diakono permanenteak, baina lehenengo mendeetan diakonoen eginkizun nagusia izan duzan
ondasunak kudeatu eta partitzera. Hau da, beste apostoluk eta beste ezaketa dedikatzeko gehiago pastoralera eta sakramentuetara diakonoek egiten zuten gestio hori, ondasunen gestioa. Eta alde batetik, saiatu bat ziren, inarak egiten aurrera eramateko kristau elkarteak, baina oso bereziki dedikatzen ziren behartsuei laguntzera. Ez bakarrik kristau behartsua, behartsu guztiei. Hori Jesusek apostoluei holaxen erakutsi zielako. Eta Saronentzok hala egiten zuen. Horregatik esaten due, deitu ziolari prefektuak, bera Hueskakoa zen, baina Erroman egondu zen, eta esan zion eamateko Elizaren aberastasun guztik. Eta berak erakutsi zizkion pobreak eta gaixoak eta ezindu guztik eta gaizki hartu zuen eta kondenatu zuen heriotzera. Berak bere bizia eman zuen, esaten dutenez, humorez, modu hortan bizitu zela, gizon humoretsua izan duzela, eta baita ere esan ziela, erretzen ari zelari, buelta emateko garaia jatu da. Hemendik ongi eginanago modu hortan esan honen ziren Lorenzok bere hiltzaileei. Gaurkoan eskatzen diogu, bere laguntza, bere bitartekaritza gure Albixuko herriaren alde. Jagoiko eta guztidun, zerun urren egilea. Sinisten dutaren seme bakar Jesu Kristo gure jauna Espiritu Santuaren egitez sortu eta Andre Maria Virginiagatik jaio zena. Pontzio Pilatoren menpean ekaldua gurutzean hiltzatua, hila eta obiletua izan zena. Infernuetara jaitsi eta hirugarren egunean hilen artetik biztu zena. Zeruetara igo eta jagoiko eta guztienaren eskuinaldean jarririk dagoena. Handik biziak eta hilak epaitzera etorriko dena. Sinisten dut Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikua, Santuen elkartasuna, pekatuen barkamena, haragiaren piztuera eta betiko bizitza. Eskatuko dugu, gaur honetan gure herriaren alde, gure herriaren alde, San Lorenzok gaitz klase guztietatik zaindu dezan, eskadezaiogun jaunari. Entzun jauna, gure eskaria. Eta bizko hildako guztien alde jauna ere baita hartu, eta handik gure alde egin dezaten, eskadezaiogun jaunari. Egun honetan, eta iguzu salbagarri izan dakigunak.
Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Hau zuekin. Eta zurekin gure Gora bihotzak. Goiko gure jaunari. Egokia bai eta zuzen honai eta beti zuri eskerrak ematea jauna, eta guztiz, santu, jangoiko ahal guztidun betireko horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Zure santuen fede itormen ederraz, indar berri ematen diozu beti zure elizari, eta argi erakusten guri zure maitasuna, zure salvamen asmoa guga bete dadin, santuen ejemplu ederrak egiten digu, eta hien otoitzak laguntzen. Horregatik guk ere, aingeru eta santu guztiekin batean, goresten zaitugu jauna, poz betean kantari. Santu, santu, santua, dira guztiek, jaiko jauna, berak saldu zutenean eta bere gogoz burutzen zituala, ogia hartu eta eskerrak emanez aditu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez, hartza zuen eta jan guztiok kontatik. Hau nire gorputza data, zuentzat eman dena. Afaldu berdin kalizaturik berriz eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez, hartza zuen eta edan guztiok kontatik, hau nire odolaren kaliza data, itun garri eta betiko garen odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizu ere hau nire oroitarri. Hau da sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semeen niribotza eta biztuera gogoratuz, bizia erogia eta salvamenen kalizan, eskaintzen biztizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure sarbitzari hartu gaituzunako. Eta apalik eskatzen dizugu Kristonen gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak baterik egitzala. Gogoan ezan jauna guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu maitasun osora. Leon gure ikasantuarekin, Florentzio gure hartzaileari eta eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna bizeko itxaroten apadian gure semeak eta hildako guztiak harritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren guk guztiok betiko bizitzen itxidezagun jagoikoaren ama Maria Tobatsuarekin, San Jose, Eresenarekin, Apostolu Santuekin eta gizadi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gure zitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri eta jangoiko guztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ost eta hitza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak, aginduta erakutxiaren jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure aita zeruetan zera, santu izan beriz zure izena, etor beriz zure erema, egin beriz zure naia, zeuan bezala gurean ere, emaio zua horretutako horria, barkatu
gure gure zordunak apartatzen honezkero, eta ez zuten badira eraman, baina eta gaitzazio baizete. Atera gehitzen zu jauna gaitz guztietatik. Emai duzu pakea gure egunotan. Zure errukiaren esker, pekatutik garbi bizi gaitezen eta estuadietan sendo betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain gaudela. Zure aitara orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esan da apostoluei pakea uzten dizuet, nire pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaio zure elizari pakea, eman batasuna errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Emaio zure pakea ekarri. Angoiko dutxa, zuk Hona hemen jandoiko dutxa munduko pekatu baten zituena zoriontsuak jaunaren baina dituak. Egin dezagun motorioz. Doai santuz hase gaituzu jauna, Lorenzo santuaren egun honetan, iguzu opari honetan, zerbitzari izan geranok, salbamena bete-betean irits dezaguna. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuegin, bere zaintzatela jainko guztiadunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Amen. Zomazte jaunaren bakean. Eskerrak. Isegi. Egunon jaingoikoak ditzuela, abuztua 2025, San Lorenzo martiri eguna eta albizuko bestak. Kaixo, nire laguna maitea, ona eta bihotzekoak, albizuarra zer modu zaudete? Pixka bat arrotuak dira alako zerriko bestak. Iritsi da zuen zaindaria handiaren eguna, San Lorenzo eguna, eta beste urte batzuetan bezalaxe, bestak ospatzen aizeratenez, kanpotarrak hemen gaude zuerekin bat eginez. Albitzuarrak bioz handiak eta eskuzabala zeratenez eta guri onartu bilutzuenez, alkarrekin gaude denak alaitasunez. Meza santuan zundegu humiltasunez. Albitzuarrak hildakoen alde, animaren alde otoitzakinez.
haiek zerutik lagunduko dionez, eta San Lorenzo eta Jainko Anunda haiek pastuko dituenez, humorionez, eta gu jarraituko dugu besteri alkarrei mantasuna emanez, San Lorenzori eskerrak emanez, bere bitartez Jainkoa suertea eta asasuna mendigunez, beste urte horretez alkarrekin pasteko pozez, eta pesta bukatu beditu itxarapunez, San Lorenzo martiriari eskerraginez, datorren urtean ere guri laguntzeko esanez, ospatzeko hemen gauden dena edo gehiago hori, eta jaiak bukatuko du alkarei esku emanez. Gora San Lorenzo zuen zaindari ondia, eta gora albizoarrak alaiak eta jatorra zeratenez. Eskerrik asko! Zoazte, jaunaren jakeak. Esker!